balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat mire nahi alabaizik, etxean kalean. Euskaraz bizi nahi dut lelopean, guk egiten duguna da herri martxa bat. Euskararen erabilera aldarrikatzeko eta eskubidea aldarrikatzeko martxa bat. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearen. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi du. Emoten dugu gauza erreza eta naturala dela, bai ondino bere sano gatza da euskalduna izatea eta benetan euskalduaz bizi alizatea egunerokoan, ezta? Ta nik uste dut hori sendo aldarrikatu behar dugula eta ozen guztiok, herri osoak. Horraitik egiten da herrian bertan, kaleetatik eta ez da ikastetzen edo beste batzun kontua, danon kontua, baina horraitik herriak inplikatu behar da, horraitik egiten da martxa hau. Ba, euskararen erabileraren berreskurapenean ikusten dut pauso asko eman dugula, ibilbide luzea daroagula, bai egia da azken aldi honetan, azken ingurtietan igerten dugula holan relajazio antzeko zeozer, ezta? Eta pentsatzen dugu barriro berez indartu egin behar dela, barriro tentsionatu egin behar dugula gizartea euskararen aldeko borroka honetan. Egunero bezala, baina batez bere gaur, martxa izan dalako, mungian bere euskaraz bizi nahi dugu, euskaraz bizi nahi dut.